Txiki irratiko entzuleak. Literatura asteko programa barnean, bigarren mailakoen irratsaioa entzungo duzue jarraian. Azken aste hauetan itsasoan murgilduta ibili gara, eta ikasi dugunaren berri ematera gatoz. Asteazuko plaza Juan Sebastian Elkano jaunarekin topo egin dugu eta elkarrizketatxo bat egiteko aprobetxatuko dugu. Egun on, Elkano jauna. Baita zuri ere, pirata. Konta eguzu pixka bat, nolatan egin zadan horren famatua. Duela gutxi, zer egin ez nekiela, nengoela Magaian esek WhatsAppa bidali zidan. WhatsAppa, eta zer zioen? Bera ere aspel eginda zegoela. Eta ea itsasontzian bueltatxo bat emango genuen galdetu zidan. Ni ere aspeltuta nengoenez itsasontzia hartu eta abiatu egin ginen. Eta nora joaten zineten? Guk ere ez genekien, Kontxatik Hildara joatea zen gure helburua. Kontari ari ginen. Eta uhaltu gure aurrean izugarrizko harkaitz handiak ikusi genituen. Beldurra. Bai, eta zer zen ba, non zeudeten? Askoz beranduago jakin genuen, Magaianesen itsasartea zela. Beraz, itsasontzian nabigatzen jarraitu genuen. Eta zer egiten zenuten itsasoan? Balearik ikusi al zenuten? Ez balerik, baina 5 metroko pingüinoa ikusi genuen. Ikaraturik ihes egin genuen. Eta handik aurrera zer gertatu zen? Pirata ontzia ikusi genituen, eta borrokan hasi ginen. Kainoiak hemenik, ezpatak handik, eta zirti zarta, ura odol jarioa. Eta pal, dakizue zer gertatu zen nire lagun Magaianesen egin zen, eta hor gelditu nintzen bakarrik marroi guztiarekin. Eta nola konpontzen da marroi hori? Itsasontzia hartu eta aurrera jarraitu nuen, eta konturatzerako Getariko portuan nengoen. Haze abentura, ba alduzu besterik egiteko asmorik? Bihar aterako naiz Iruñeko portutik Gasteizeko portura. Animatzea al zarete? Maiatzaren 14. egunian, Orioko herri Batzuk kontatuko ditugu. Hegazkin batean, euskaldun bat, txinatar bat eta frantses bat elkartzen dira. Bat-batean, frantsesak esaten du, por Francia y la tortilla francesa me tiro de cabeza, eta hegazkinetik salto egin zuen. Handik gutxira, euskaldunak esaten du, por Euskadi y el vino tiro al chino, eta txinatarra hegazkinetik botatzen du. Pixka bat beranduago esaten du, por Euskadi y el tractor tiro al conductor, eta pilotua bota egiten du. Josepa arraia, garbitu aldun, ez dinat garbitu, ez dunala garbitu, zertarako garbitu behar ninat, ba, uretan jaio eta uretan bizi barin bada. Zorriak zeuzan. Ea, Peru,
erantzun mesedez. Naiz eta entzuleek interesik ez izan hitz egiten jarraitzen duen pertsonari zein izen ematen zaio irakaslea. Maiatzaren ama. Arrantzalea bere semearekin portutik paseatzen doa. Aita izugarri harritzen nau gauza batek. Aita, ez, zer karritzen nau ba horren beste? Zuk bizarra beltza eta ilea zuria edukitzeak. Horrek azalpen erraza zeukak semet. Ez aldakik bat bizarrak baino 20 urte gehiago dituela ileak? Bueltakan zebilen joan da etorria. Gustatu altzaizkizue orain datozen albisteak ez dut uste hain barregarriak izango direnik. Kotxe bat errezen Parisek. Atzo gauean Pariseko zirko batean istripu larri bat gertatu zen. Derrapeak egiten zituen kotxe batek sua hartu zuen. Ikusle guztiek zirkotik alde egin zuten, erabat ikaraturik. Gidariak ezin izan zuen atera eta hil egin zen. Handia bazan ere azkarra ibilia. Balea izatu dute Asteazuko arrantzaleek. Oso urrutira joan behar izan zuten beraien itsasontzi eta txalupekin, baina halako batean bale bat ikustea lortu zuten. Poliki-poliki txalupetan hurbildu ziren eta arpoiak bota zizkioten. Ondoren txabalinak sartu zizkioten eta azkenean lortu zuten balea odolustean. Ondoren estatxak buztanetik lotu eta Asteazuko portura ekarri zuten balea. Bertan, balea banatu zuten. Atzo arratsa Bartzelonan alkate berria aukeratu dute. Atzo arratsaldean alkate berria aukeratu zuten Bartzelonan. Aurreko alkatea Fernando de Magallanes izan zen, baina taberna batean izandako borroka batean hil egin zuten. Hori dela eta hauteskundeak antolatu zituzten ahalik eta azkarren alkate berria aukeratzeko. Boto gehien lortu duenak Pablo Iglesias izan da. Beraz hori izango dute alkate berria. Herritarrak oso pozik daude. Baleak istatxekin piratak urrunera bota zituen. Atzo pirat talde bat itsasoan zebilen. Bale bat harrapatu zekaten. Etxerako bidean hondartzara iritsitea zeudenan. Balea isatsa astindu zuen eta piratak guztiak airean urrunera bota zituen. Denak onik ateratzea lortu zuten. Arpoita dinamita. Sute izugarria Donostian. Gaueko 12etan Donostiako etxe batek sua hartu zuen. Alde zaharreko kale gorriko bizilagun batek kandela bat piztu zuen. Mahai baten
gainean utzi eta konturatu gabe erori egin zen. Etxeak segituan hartu zuen sua. Zorionez handik 10 minutura suhiltzaileak etorri ziren eta lan gogorra egin ondoren sua itzaltzea lortu zuten. Orilloko herriko barraren hau. Gaur goizean Donostiako itsasoan pirata bat hil da. Gaur goizean marrazo batek Donostiako itsasoan pirata bat jan du. Arrantzaleak goizero bezala itsas zabalera abiatu dira. Donostiako piratak lapurretan egitera halako batean zerbaitek beraien itsasontziarekin talka egin du eta piratak uretara erori dira. Bat-batean marrazo bat ikusi dute eta marrazoak pirata bat jan du. Beste piratek itsasontzira igotzea lortu dute eta 2 marrazo hiltzea lortu dute. Ilia, bueltakan zebilen. Gomendatuko liburuak. Burua pixka bat lasaitzeko gauza atseginagoetara pasako gara. Asko gustatu zaizkigun liburuak gomendatuko dizkizuegu. Irakurri ditugun liburu etatik guk ikusteko betaurrekoak aukeratu dugu. Liburu hau Margarita del Marzo Gudirik idatzi zuen. Liburu honek protagonista Carlitos da. Carlitos bere eskolako neska batekin maiteminduta dago. Neskak ez dio kasurik egiten eta egun batean Carlitosek bere aitonaren betaurrekoak jantzi zituen eta Carlitos beste neska baten maitemindu zen. Ikusi zuten. Guk gomendatuko dugun liburua Diz, Dir eta Hodei Beltza da. Liburu hau Maria Martinezek idatzia da. 2 izar laino ilun bat eta beserritar baten soroari buruzkoa da. Liburua 2 izarrak beserritarrari lagundu nahi die. Lainoa bere euriarekin ez diezaion soroa hondatu. Zer gertatuko ote da? 900 urtia. Orain aurkezten dugu liburua. Errotonda bueltaka du izenburua. Eider Eibarrek eta Leire Bilbaok eginiko liburua da. Eiderrek istorioa asmatu zuen eta Leirek berriz marrazki egin zituen. Protagonista Urko da. Egun batean Urko autobus batean sartzen da. Baina bat-batean izugarrizko pixagura sortzen zitzaion. Autobusetik alde egin behar izaten du. Errotonda batera iristen da eta gauz magikoa ikusten ditu. Handia bazan ere Jarraian gomendatuko dizuegu liburuak ariketa fisikoa dauka izena. Rosein Peik idatzia da. Miguel batek mustruari ariketa fisikoak egin arazi nahi dio kirol mota ezberdinak frogatzen dituzte
baina igel adituan den kiroletan munstroa ezinean aritzen da. Zein kirol ote da munstroarentzako egokia? Zebilen joan da etorria. Gurekin jolastu nahi alduzue, ea gai zareten asmakizun hauek erantzunak aurkitzen. Behin pirata batek loro bat erosi zion beste pirata bati. Saltzaileak honela esan zion piratari: loro honek entzuten duen guztia errepikatzen du. Handik astebetera pirata saltzailearengana joan eta loroak hitz erdirik ez zuela egiten kexatzen zitzaion. Baina saltzaileak gezurrik ez ziola esan erantzuten dio: nola liteke? Maiatzaren 14. Puntan punta, bi atzean, zulo bi zer da? Balia 24 anai arreba batzuk egunez, besteak gauez, 24 anai arreba jarraian nahiataez. joan da etorria. Puntan punta bat, atzean zulo bat zer da? Mila bederatziehun da Auria bazan ere azkarra ibilia. Bueno, nahikoa da, hasieran batean ikasitakoa hitz egin nahi genuen, baina bukaeran denetik pixka bat egon da, garai hartakoak eta gaur egungoak. Hala ere, gure asmorik hoberena jarri dugu eta ondo pasa izan espero dugu. Mila esker zuei arretagatik eta hurrena arte, bitartean ongi bizi. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitudanean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitudanean.